Laster dira gabonak dator olentzero, eta nik eta denok opariak espero, tximinia ondoan denok gaude bero. Gabonak amaitzeko turroia jangero, Gabonak amaitzeko turroia jangero. Kaixo Deni zer modu zaudete, ni hemen bertsoak abesten. Espero dut asko gustatzea, da saiatu ez lo hartzen. Laster gabonak badatoz eta ume guztiak kantatzen. Olentzero etorri eta gero, opari pila irekitzen. Kaixo odei badiola, nire lagun hori nik zuri eman dizut opari osaldi. Baina zuri bakarrik, ila gehienei, ea gustatzen zaizun aurtengo opari. Zagarra da manzana eta ikatza karbon, papera da papel eta marrazo tiburon, gaztelera eta basko dira oso molon. Buenos días, seguna, buenas noches, Gabón. Buenos días, seguna, buenas noches, Gabón. Urte zaroa gurtzeko eran, badatoz orain Gabonak. Gure etxean ez dira inoiz falta, amonaren pasteltxoak, eta pozaren pozaz gaudela, pasa Gabon oso onak. Agur denoi etorri hurrengoa, eman beharrezko txaloak. Kaixo familia, hemen nago ni, zuei bertso bat kantatzen. Espero dut nik gustatu izana, ere bai asko maitatzen. 31 ondo pasatu, batean saiatu ez natzen. Laster erregek datozte eta asioparia prestatzen. Laster erregek datozte eta asioparia prestatzen. Kaixo gure olentzero nik asko maitatzen, bertso zuretzako orainik abesten. Trai-lai-lai, orainik abesten, trai-lai-lai, orainik abesten. Jarri dut etxean nik dotore zuaitza, ez ekarri mesedez oraingoan ikatza. Trai-lai-lai, oraingoan ikatza, trai-lai-lai, oraingoan ikatza. Kaixo Gabonak ondo pasatu, opari asko ez eskatu. Ondo lo egin 24an, 25an esnatu. Opari asko euki dituzu, aurten ez zaitez kexatu. Ta gero aitonaren etxean, opari elkarrekin ondo ospatu. Euskara eta ingelesa dira desberdinak, ingelesezko hitzak arraro eginak, doroz da ingelesez da euskaraz panpina. Hitz hauek ulertzeko azea alegina, hitz hauek ulertzeko azea alegina. Kakapuzken berari mukita ixiba, ezurra izerdia lokatza zingira, azterketan txuleta zaukata gupida. Esan ditugun hitzak itxusiak dira, esan ditugun hitzak itxusiak dira. Kaixo neska polita zemuso porretan, olentzero, gure orentxe jauna zatoz Gabonetan. Eta
eta gurekin ondo jantzazu etxean. Dena ospatzen dugu giro politean, dena ospatzen dugu giro politean. Kaixo zer modu zaude gure olentzero, gukin egongo zara bihar egunero, aurten eskatzen dizut gezitarkero. Ekarriko diguzu opariak gauero, ekarriko diguzu opariak gauero. Gogoa dauzkagu guk urtero, olentzero opariak abenduaren 25, opariak beti handiak abenduaren 31, hurrengo eguna berrian. Eta opariak zuretzat eta ikaragarriak. Galtza gorri txikiak dira mandarina, eta askotan guretzat dira purpur, eta gure hitzekin daukagu pozima. Hitz polita hauek dute euskara harima, hitz polita hauek dute euskara harima. Kaixo zuaiz eskola badatoz toporrak, trimestea bukatzeko dauzkagu txistorrak. Trai-lai-lai, dauzkagu txistorrak, trai-lai-lai, dauzkagu txistorrak. Laizter jarriko dugu hementxe zuaitza, eta 24an dugu gure emaitza. Trai-lai-lai, dugu gure emaitza, trai-lai-lai, dugu gure emaitza. Kaixo laguna, zemo zaudete, Gabonako ondo probetxau, familiarekin ondo pasatu, etxeko lanak apartau. Baskari gozo zuek eduki, gustoko dezun janar, gustoko dezun janau. Opariak irekitzera, naiz beti espabilau. Kaixo lagunak zuek ondo pasa, laizter ikusiko bera. Lagun askokin egongo gara, nola izango dagoera. Opari asko ekarri behar, biak pozik batera. Janarianik ekarriko du, espero dut gozatzea. Kaixo nahi zer modu zaudean, usurbilen egonetan, olentzerok eta aitamak, opari asko gabonetan, polita den zerbait ekarriko, dizute kaxa horretan. Elur distira eta opari, pila dago zuaitzetan. Egun honetan esaten dizut, oporretan erlasatu. Abenduaren 24a familiarekin gozatu. Gustoko izango bazen ikatza, urtero gaizki portatu. Hemendik zutzat musu goxo bat, Gabonako ondo pasatu.